tesiaren jarraipena da. Tesi hau EHko Elebilab ikerketa taldean egin nuen, Itziarri Diazabal eta Leire Diaz de Gereinuren zuzendaritzapean, eta geroztik jasotako iruzkin, proposamen, gomendioak hemen jaso ditut, eta liburu formatura ere egokitu dut. Eta zertan datzan liburu hau, bain justu Gasteizko bi eskola publiko aztertu nituen, eleaniztasun handikoak, eta Euskaltzaindiak argitaratu duenez eta Elebilab ikerketa taldearen baitan egindakoa denez, gaiak eleaniztasuna, euskara eta ahozko gaitasuna izan dira. Eta hori izan da aztertutakoa. Tesiaren helburua eta horrenbestez liburu honena zen diagnostiko bat egitea bi eskola hauena. Eskola, hezkuntza eta euskararen bizi berritzea oso gai garrantzitsuak dira, barrutik bizi ditugunak eta horrenbestez pasio askorekin bizi ditugu, eztabaida asko sortzen dira, kezka iturria dira eta kritika asko daude, batzuetan badirudi nahiko modu ezkorrean ikusten dugula, eta azterketa honen helburua zen, esan bezala diagnostiko baikor bat egitea, ikusteko eskola hauetan ere gauzak ondo egiten direla ikusteko, ez? Eta bi alorretan zentratu nintzen, alde batetik jarrerak, euskararekiko eta eleaniztasunarekiko jarrerak, eta bestalde euskarazko ahozko gaitasuna. Eta aztertzeko modua izan zen, alde batetik galdetegien bitartez, eta bigarrenik ipuinen kontaketa erabili nuen ikasleen ahozko gaitasuna aztertzeko. Esan bezala, Gasteizko bi eskola publiko dira, baina testuinguru ezain euskaldun batean kokatuta egonda eta errealitatean nahiko zabaldua dagonez, helburua zen Euskal Herriko beste testuinguru batzuetarako ere erabilgarria izatea ikerketa hau. Emaitzei dagokionez eta hasierako puntura itzuliz diagnostiko baikorra egitea zen helburua, eta esan liteke hein handi batean helburu hori bete dela eta ikusi dela bi eskola hauetan emaitza onak lortzen direla, bai jarreren kasuan, baina baita ahozko gaitasunean ere. Jarrerei dagokionez, eleaniztasunarekiko eta euskararekiko jarrera oso onak ikusi dira. Azterketa hau galdetegien bitartez bai, baina ikasleekin, gurasoekin, irakasleekin eta aisialdi hezitzaiekin egin nuen, eta orokorrean laurek azaltzen dute oso jarrera ona. Hori bai, ñabardurak daude galderen eta taldeen arabera, eta aldaketa hauek nik uste dut gako interesgarriak ematen dizkigutela biziberritze prozesuaren norabideak apurtxo bat doitzeko. Ahozko gaitasunari dagokionez, ipuin bat kontatzeko eskatzen genien, berez balidatutako metodologia bada, eta ikasle guztiak izan ziren gai zeregin komunikatibo hau ondo burutzeko. Gainera, beraien adinari dagokion kurrikulum maila betetzen dute, eta horrek esan nahi du eskola hauek gai direla ikasle hauek euskalduntzeko. Naiz eta, eskola hauen gainean egon liteken nolabaiteko eskortasuna edo kezka iturria, ez? Esan beharra dago, baliabide aberastasun handia topatu genuela gainera beraien ipuin kontakizunetan, horrek ere poztasun handia ematen digu, eta kasu batzuetan Euskal Herrian oso urte gutxi egonda ere ikusi dugu oso azkar eta ondo lortu dutela nolabaiteko oinarrizko ahozko gaitasun hori. Berriro ere, ñabardurak gaude, aldaketak gaude etxeko hizkuntzaren arabera, eta berriro ere gako interesgarriak izan daitezke irakaskuntza prozesuari beste bueltatxo bat emateko. Eta beraz, emaitzekin ere oso gustora. Kontziente naiz liburu akademikoa dela, eta agian lehenengo bistan irakurtzeko nagia edo sartu daitekela, baina esan bezala saiakera dezente egin ditut irakurketa errazteko. Kapitulu bakoitzaren amaieran laburpentxo bat gehitu dut pixka bat errazteko, zentzu horretan ere, eta bihotzez egindako ekarpen bada, uste dut oso baliagarria izan daitekeela gai honetan interesa dutenentzako, eta animatu nahi zintuzket liburu hau irakurtzera. Eta bitxikeria moduan, tesia amaitu nuenean, eskolaz eskola joan nintzen emaitzak azaltzen,
eta aurkezpenaren amaieran irakasle batzuk esaten zuten, baina norenak dira emaitza hauek? Emaitza hauek ezin dira gure ikastetxekoak izan. Eta ez, hain justu ikastetxe hauetan lortutako emaitzak ziren, eta balio dezala pixka bat jabetzeko nolako lana egiten dugun eta nolako fruituak dakartzan egindako lan horrek.